Arratsaldeon guztioi, biba zuek Euskal Telebistan arratsaldero bezala. Zuek ondo zaudete? Ondo, bai, gu oso ondo. Primeran ari gara pasatzen, eta oraindik geratzen dena gaur antzerkiaz gozatzeko eguna izango dugu Txantxaka konpainiaren obra berri bati buruz hitz egitera datozelako hiru aktore esnearen kolorekoa. Hori ari dira taularatzen, eta hemen dugu sekulako hirukotea gurekin. Biba Itziber Garmendia, biba Jon Olivares eta biba Miren Arrieta! Apa, gaixo, venga, apa. Gaur bai, bai. Gaur bai, venga, urte berri, ongi etorri, urte berri, denak, ez? Bueno, ona bali madira, dena dira onak, ez? Claro, gabonak, egun onak, eta urte berri onak, eta kaldeon, eta gabon. Bueno, gustora? Bai, zer gut, ondo? Ondo hasi duzu urtea? Bai, oso ondo. Bai, oso ondo. Bai, izan bai. Bai, izaten dira hor ohiturak atzerrian eta leku askotan, bueno, batzuk animalia aukeratzen diote urte bakoitzari, koloreare aukeratzen diote beste bati. 2024ari esnearen kolorea jarriko diogu, Aitziber? Vale, bai. Batik ez, bai da, pentsatu gabe, nortan baino, gustatzen zait. Bai, bai ez da? Bai. Euskal Herria gainera txuriarekin eta, Jon, baduka... Txuria eta garbia. Bauzka loturak, ez? Txuria eta garbia, ez? Txuria beti garbiakin eta, bai, urte garbia. Aha. Aizue. Ese bertxola egitea. Ondo, ondo geratu zaio, eh? Ondo geratu zaio. Aizue, itzegin ezagunean antzez lanaz, ze ikusiko dugu esnearen kolorekoa antzez lan honetan? Nire tokatzen zait, galdera. Bueno, zu hasi, eta gero jarraituko dute. A ber, egia esan, zaila da laburtzea espoilerrik egin gabe, eh? Osa, ze... Bueno. Oinarritua dago, Nell Lishon izeneko idazle ingles batek idatzizun novela baten, eta, bueno, historia desarroiatzen da, kontestua da, Ingalaterran, 19. mende hasieran, baserri batean bizi dan familia baten historia da, eta, bueno, familia azkate, bi alaba dazkate, Mary eta Violet, eta, bueno, bizi dira, pues, baserrian, goizetik gauera landa-lan, eta haien aitaren, ba, nolaiteko tratu txarrak edo jasaten, ze aitak nahi zitun bi, bueno, semeak nahi zitun, eta bi alaba tokatu zaizkio. Eta Mary protagonista dela Aitziberrek antzezten duen pertsonaia. Aparte, bueno, errena dago, ez dakigu oso ondo zergatikan, baina bueno, arazo fisikoa daka. Eta orduan, probetxua handiagoa edo ateratzeko, aitak bidaliko du lanera bikario, herriko bikarioaren etxera. Bueno, bikarioa niken ekin zertzen, da garai hartan Ingalaterran zeuden apaiz protestanteak edo familia bat eukitzeko eskubia zeukatenak. Orduan, etxe horretara jungo da Mary lanera, eta han ba, gauzatxo batzuk gertatuko zaizkio. Horna zer spoilerra, baina ez dugu egingo. Gauzatxo bat, eh? Arrituta dena ingaz, eta horregatik joan behar dugu antzokira, eta gauzatxo horiek ikustera joan behar dugu, ezta? Bueno, Nell Leisonen liburuan oinarritua dago. Horlakotan ez dakite liburua badago? Liburua irakurtzeko ohiturarik izaten duzue, laguntzen du liburu irakurtzeak, irakurri duzue, edo gerorako guztia nahiago, eraginik ez izateko, nola izaten da hori? Nik uste gure kasu mentzat, emanaldi, osea, ensaioekin hasi aurretik denok irakurri genula liburua, ez? Bai, bai, bai. Fernandok beak, Fernando Bernuesek komentatu zigunean zeintzen behaien ideia zehantzez lan montatu nahi zuten, lehenbizi liburua hitz egin zigun, orduan, ba, bueno, nik uste denok hitz irakurri genula liburue, eta... Kasu honetan eustet komenigarria izan dela ulertzeko pixka bat uniberso idana, ez? Zer dan esnearen kolorekoa kontatzen duen historioi, zer dan, ba, bueno, mila zortzireun da pipu urtean. Ia berren urte, duela berren urteko gizarte hura, ez? Bai, eta ulertzen laguntzen du, nahiz eta gero testua hartu, gioia hartu, eta antzez lanak, ba, bueno, askotan beste ikutxu batzuk ditun, baina, bueno, novela da, eta lagundu digu. Liburu, bai, San Jon? Ez, azkenean novelan beti, ez? Osa, gidoian... elkarrizketak agertzen dira, baina novelan beti harremanen azalpena zehaztasuna asko sakonagoa izaten da, orduan askotan lagungarri izaten da. Laguntzen du liburua irakurtzeak eta laguntzen du autorea ezagutzeak ere, bai, ez da, Jon? Bai, bai, bai. Estreinaldian bertan izan zen, Arriagan? Hori da, estreinaldian izan zen, eta bai euskerazko estrenoan, da bai gaztelerazko estrenoan, bai. Eta, bueno, oso polita izan zen berakin elkartzea, etorri izan justo estreno aurretik, kamerinora, eta bueno, bakoitzari oparitxo bana ekarrita, eta gero berakin afaltzen egon ginean, eta placer rutsa izan zen, eta berakin konpartitzea bera oso posi zegoen, orduan gube bai. Esperientzia polita autorearekin egotea miren, eta jendeak, bertan ikusi zuen jendeak, estreinaldian, zez jaso zenuten, zez sumatu zenuten?
Bueno, egia esan, ez dugu pare bat alitan egin dugu bakarrik ez, baina lehenengo sentsazioa oso positu baitan da. Egia da ez dela komedia bat, bastante antzetlan gogorra dela. Hori izan behar genuen, historia gogorra da. Bai, historia gogorra da, baina... Baina badauzka puntua. Bai, egia dauzkala, aztekon, eusken esan duguna ez, kontestuaren hola den 200 urte atzera eta gainera aldi berean, goaz Ingalaterrara, orduan da oso kuriosoa da, zerbait nik uste Euskal Herrian antzerkian ez dena inoiz ikusi, orduan badauka horrela alde hortatikan kuriosidadea pizten duen, hori ez, zerbait berria dela, eta gero estenografia guztia, jantzi guztia, egosa da. Horagarria da, hor arropa horiek, aitziber, atzeko aulkiak dira edo, ez dakit aulkiak inola egin duzen, atzeko horma moduko hori edo, ez, eta lurra ere txurixka edo... Lurra, bakizu ezartean gaina, ardi larruk die. Benetako ardin larruk, eta nahiko komeri izaten deuz, beti estrapuzka ibiltzen gara. Hor izango da, ez da, hilea eta... Bai, baina, bueno, egia da oso kurioso dela, gertutik ikusteko ere estenografia oso kurioso dela, politia dela. Zuzara protagonista, Meri du izena protagonista, ez? Nolakoa da Meri? Nolakoa izan da Meriren barruan sartzea? Jo, Meri opari bat izan da. Da pertsonaje bat indarra hundikoa, nolabai oso inusentea dana oandikan, baina baduna malizi berezi bat, igual gaztetasunak ematen diona askotan, ez? Eta, bueno, ematen dio hasieran komedia txikikutxu bat, funtzioari askotan guk espero genuna baino gehiago igual, eta ala ere, akusten digu zertzan 1890garren urtean emakume izatea. Eta Amerikori gorpuztuko du pixka bat. Zuri entzun izan dizugu lehenago, Aitziber, dramarik, dramatikoena eginda ere, jendeak oraindik ere parre egiteko joera badaukala zurekin. Oraindik gertatzen zaizu hori? Antzerkiorretan gertatu zaizu hori? Batzutan gertatzen zaitu handikan, bai. Jendeak badaukala nolabaiteko predispozizioa ni estenan azaltzen aizenean parre egitea. Eta ez zait gaizki iruditzen, ez da goza bat gaizki hartzen dutena ez da gutxi gore. Ze pentsatu ere eman dizei doke bati, ez da, behar bada parre egin eta gero esan zerratik egin dut parre. Bai, eta egida, obra honek hasieran baditxula parre inarazten dizu momentu bat baino gehiago. Baina erditik aurrea, kolorea, esnearen kolorekoa baino gehiago, beste kolore batekoa bihurtzen da. Eta publikoak oain arteko hiru emanaldietan jakin izan du hor egoten. Eta momentuak eskatzen duen... sentsazio hortan mantentzen. Orduan, momentuz, esperientzia oso politia izan da eta gozagarria denontzat. Opari bat izan dela esan duzu Meri. Zer eman dizuzuri Merik eta zer eman dio zuzuk berari? Merik nahi eman dit gauzei beste modu batea begiratzeko gaitasun hori. Askotan aztu itxe zaigu, baina bada begira da oso infantil bat edo, infantila zentzurik onenean esan da, gauzei begiratzeko eta benetan begira da oso borrokalaria gauzak aldatu ditzakela sinisteko. Eta nik Meriri eman diot denbora, nire denbora asko, pertsonaia prestatzeko, testua ondo barneratzeko, ikasteko eta emozio guztiak bere baitan jartzeko. Hiru antzezle etorri zarete gaur ona, baina oker ez bagaude sei edo bazarete oholtzan, Josua Paolaza, Emilia Gabilondo... Eta Jose Ramon Soroiz. Eta Jose Ramon Soroiz. Zuek nortzaret, eh? Jon, zurekin hasita, ja? Nortzara zu, norena egiten duzuzuz? Pertsona, ja. Ni naiz Ralf, dala bikarioaren semea, eta, bueno, gaztetxo arroputz bat. Aha, beraz, zu bere txera joango zara. Hori da. Bai. Horra zagutuko duzu elkar. Bai, hori da. Eta, bueno, erritik nik ustot ezautzen garela, baina harremana ez, os badago, begai, estatus maia bat, ez, bikarioan, familia, bueno, irakurtzen badaki, idazten badaki, zerritarrak ez, eta, bueno, hor badago, maiakatze bat, eta nire pertsonaia arroputz gazte bat, pentsatzen da bela, bera dela erregea, eta, bueno, zerritar oneno albuan, bizkat botere harremana, zapaltzaile puntua, eta gaztetasunak ematen dizun balentria hori edo, ez? Meri, Ralf, bikarioaren semea, eta Miren, zu nortzara? Bueno, eske, nik dazkat bi pertsona, eske, lehen ez dugu azaldu, baina egia da, aktore batzuk bi pertsona egiten ditugula, ze bere izten dian bi unibertsio horietan, ez? Alde batetik dago, familiak baserrian dakan bizitza hori, aislatua dago lapixkat, ez? Bizitirela haien unibertsio, baserriko unibertsio horretan, eta gero Meri juten denean, bikarioaren etxera,
pues hor sortzen da beste irekitzen zaio beste mundu bat berari, ez? Osea, klase aldaketa ere oso handia dalako mundu batetik kan bestera do, unibertso batetik kan bestera. Eta hor adibidez, nire kasuan nik egiten dut baserrian Baioletena dela Miriren aizpa eta bikarioaren etxean naiz Edna dela etxeko zerbitzaria. Mm-hmm. Adibidez, Joseba Paulazak egiten du baserrian aitarena eta gero bikarioa da, bikarioaren etxean. Eta Mireia Gabilondo baserrian da ama eta bikarioaren etxean emaztea. Ez nola personaje, eh? Asko, eh? Eta Jose Ramon Sorez da baserrian aitona. Beraz, ibiliko zarete aldatzen, ez da? Ilordea jarri, kendu edo erropa bueno, edo... Egia da, pertsonai batetik bestera aldatzeko oso elementu gutxera erabiltzen ditugula. Nik nire kasuan, Edna izatera pasatzen eiztenean bikarioaren etxean jartzen dut amantaltxo bat eta aldatzen dut txapela. Orduan, hor dago, no, pues, egin behar izan dugu aktore lanketa handia pertsonaiak berizteko eta bar. Eta ez daudenak aipatzeko, zer da zuentzat horrelako aktorea handi batzukin holtza konpartitza itzi ber? Joseba Paulaza, Jose Ramon Soroiz, Mireia Gabilondo... Ba, sekulako segurtasun sarea, ez? Ze azkenean norberak nik uste dut sentitzen degula gure gain dagoen erantzukizun hori obra aurrera emateko eta bakoitzak gure pertsonaiak aldan hobetona antzesteko, baina jo, egia da ingurua behiratzen dezula eta ikusten dituzula beste bost aktore horiek eta ba, kriston segurtasuna, badakizula ondo jungo dela. Eta falta diren hiruen kasuan gainea da bizitza osoan holtza gainean dabilen jendea. Orduan nik uste dut gutako edozeini kriston seguridadea eman diola horrek. Eta zuzendaritzan Fernando Bernues, bera ere ezaguna. Nolako zuzendaria da, Jon, Fernando? Ba, oso irudimen handiko zuzendaria da. Uste dut, bizualki segituan badaukala buruan zer nahi duen, eta hori transmititzen saiatzen da. Gauz, oso garbi dauzkanak, orokorrian, ensaio prozesua luzea izan da, gainera, bueno, datekin eta gainontzeko lanekin zoratzen ibili gara. Orduan, ba, estetika oso garbi dauka, eta zer nahi daben garbi dauka bere buruan, nik uste dut, liburua irakurri zegoen egunean, oindela urte batzuk izango zara, ja berak irudi... Hor zeukan gordeta, ez da? Ja, irudikatuta zeukala. Dela bost urte, esan. Bost urte, hori. Bai. Kajoian izango zuen gordeta, eta momentua iritsi arte, ez da? Bai. Iritsi bai. Momentua, eta... Eta... Aizue, eta zuek, elkarrekin, lehen ere antzestutakoak zarete, obraren baten elkarrekin lan egindakoak zarete, edo... Nik aitzirekin lehenengo aldia. Nike bai, eta Jonekin ere. Bai, nipe bai. Bai. Bueno, nik bisok lanian lehenengo aldiz, bai holtzan eta bai kamara atzeame bai. Bai, horreneko aldiz. Mirenekin bai, mirenekin altasun koinzidu. Eta iesaldian. Eta iesaldian, egia da, harkatu. Zuek lehen dik pixka bat elkar ezagutzen zenuten lanean, ez da? Lanean bai. Eta zure kasuan lehen biziko aldia itzi berrekin, eta ze, zemuguz aitzi berrekin, ilusio. A ber, baina ez ki aitzi berrekin lan egitea, gero. Ez que nik miren iaia zain dudet. Mirea Gabilondo eta Fernando Bernosen alaban laia, mirenen lagun dina da, orduan, ba, txiki-txikia zienetik honaiz. Etxeko bada, ez da? Ni beti batet, aitzi berrek neri jarri ziala txiki-txikia nintzanean, Spice Girls wannabe. Aitzi berrek jarri ziala. Ba, barkamen askatzen dintzen. Bueno, orain, aizue, best azkar bat egingo dugu, orain guri gustatzen zaigu, galderak askar-askar botako ditugu, eta zuek erantzunak azkar. Normalean hau arbeltxoekin egiten dugu, baina uste dut gaur ez daukagula arbeltxoekin, ez? Zuek ez daukazue bintzat arbeltxoekin, ez dizue dema, bueno, barduan arbeltxoekin gabe egingo dugu. Baina zer da? Ni galdera bat irakurriko dut, eta zuek esan behar duzue norden, ulertuko dut. Ah, ze divertigarri. Bai, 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 Lehenbiziko galdera, nor izan zen lehenengoa gidoia ikasten? Izen bat esan behar duzu bakoitzak. Nor izan zen lehenengoa? Zure ustez nor izan zen lehenengoa gidoia ikasten? Ni uste nintzen intzala, baina... Bai? Zuen ustez ere bai? Ez. Zio, ba? Hain, azor zut. Miren, miren. Barkatu. Esan honuke jo. Baina, si beraz egon landa lan beste mila proiekturekin... Zeba, bueno, argi eta garbi ni, bai, bai. Nik izan dut, baina nik izan dut zuek ez dut, porque zuek zen duten beste mila gauzekin, eta nire kan orden bora lanxo ikastiko, horregatik esan dut, eh? Jonek esaten du... Miren txintxo hasi zan egia esan. Ba, txintxo hasi zinen, da Jonek esaten du konfiantza handiarekin berak. Bueno, guatzen bigarrenera, hau azkarra data. Nor ditu arazo gehien puntualitatearekin.
Mirenek! Bueno, baina, Aitziber ere! Aitziber ere! Bai, bai. Baina, miren okerro. Bolizo. A ber, bueno, hemen bi hauen artean, Aitziber eta Miren artean dago. Beste bat, nork ematen dio garrantzia handiagoa funtzio osteko poteari, funtzioari berari baino. Danok. Horren nuke jakingo. Danok, danok gustatzen zaizue. Nei ez zainezten. Ez. Ez. Ni nahiko, ez naiz oso soziablea. Aba, ez zara, antipatika horietako amaitut agero. Gustatzen zaiz lasa iotea, bai. Hauz, bai, behar duzu zure momentua, hainbeste ustu eta gero, ez da? Bai, bai, baino, zena dut gero gustu hartzen dut pote bat lankideekin, baina jende asko daunean, ez dakit, pixkat antipatikoa lanek. Bueno, gainontzeko, bai, gainontzeko desiatzen egoten gara, ez da, Miren? Bai. Eta nor dauka arriskurik handiena holtza gainean gidoia azteko? Uf. Ostra. Edo nork, eh? Oie, hemen ari zarete pentsatzen noiz bait denoi gertatu zeigu hau, ezta? Aber gertatzen ez. Bai, oza, esan dut, gidoia aztu igual erabat aztu ez, baina... Kaldu edo naztu edo, bai. Baina, bueno, gero berriz hartu, berriz hemen diktira... Nik esango dut, oza, bat, arrisku gehien, Aitziberre dauka, baina daukalako izugarrizko papeloia. Bai. Testu asko dauket. Oza, ez dago, ez dena justita. Zagera parte hauzko egual logita miztortzi monologo edo horrela, Aitziber, zure burua barrutik oraintxe ikusiko gonuko gustora. Hori izango da Windows, karpetaz betetako Windows handioetakoa izango da, ezta? Bai, ensaiatzen hasi ginenen, oza, esaten un, nire neuronako antxe bertan daude, iaia gosegreban jartzeko zoria. Bueno, ba, ez dugu gosegrebari behar, eta neuronei jolasten erakutsi nahi diogu orain, badukagu jolas bat saio honetan zirtzart izeneko, eta hori nork aurkezten du. Ba, Joseba Olagarai, zirtzart! Zirtzart!